Ikasketa teknikak, hobeto ikasteko aholkuak. Ikasten ere, ikasi egiten da. Zenbat aldiz, gertatu intzaigu, etxera joan, edo gelan gaudela, edo azterketa batean, saiatzen naiz, baina ez zait ateratzen. Ez dut ulertzen irakasleak esplikatzen duena. Aurreko gunean ikasi nuena ez naiz gogoratzen. Zenbat aldiz. Baina lehen esan bezala, ikasten ere ikasi egiten da. Jende guztiak ez ditugu ahalmen guztiak, anitzak gera. Eta ez dakigu kontzeptuak modu egokian memorizatzen, ideia nagusiak eta bigarren mailakoak bereizten, testuak ulertzen, gaiak ulertzen, eskemak egiten. Bide honen helburua, bide horretan zuei laguntzea da. Orain, hona hemen, hobeto ikasteko aholku batzuk. 5 esparrutan aztertuko dugu gaia. Lehenengoa, leku fisikoa. Bigarrena, planifikazioa. Hirugarrena, ikas estrategia aktiboak. Laugarrena, gelako lana. Eta azkenik, azterketarako estrategiak emango dizkizuet. Leku fisikoari dagokionez, importantea da honako aholku hauek kontuan izatea. Lehenengoa, ikasteko leku finkoa hautatu. Bigarrena, aukeran argi naturalakin, bestela gelako argia eta flexoa ipini. Hirugarrena, mahai gainean ahalik eta gauza gutxien eduki. Eta azkenik, aukeran zarata edo soinu handirik ez dagoen lekuan ikasi, ez telebistarik, ez irratirik. Planifikazioari dagokionez, gelako ordutegiak, ikastolako ordutegiak eta Google Classroom eskura edukitzea oso importantea da. Horrengo gunetan, zer ikasi behar dugun edo ze klaseak ditugun jakiteko. Agenda ere, erabili behar dugu gure egin beharriak planifikatzeko. Ez daukagu dena buruan, eta gauz asko ere ahaztu egiten zaizkigu. Beraz, agendan apuntatuz, hori saihestuko genuke. Azkenik, ikasten eman dezakezun denbora, aztertu. Ez da dena ikastea, baina gelatik atzuzun asteroko denbora antolatu. Kirola, musika, hizkuntzak, dantza, denbora planifikatu. Gai bakoitzari eskaini. Aurreikusten dezun denbora. Eskemak egiteko, berrikusteko, areketak hautatzeko. Hirugarren puntua, ikas estrategia aktiboi dagokie. Zer egin behar dugu ikasteko garaian? Lehenengo gauza, ekirekin, autoregulazio jardueretan ikasi beharrekoa identifikatu. Testu osoa irakurri, irudiak behatu, informazio asko ematen bai digute, testuaren nondik norakoa jaso. Hiztegi bat hartu edo interneten begiratu, ulermena zailtzen dituzten hitzak, eta esan nahi bilatu. Idei nagusiak atera, paragrafoa bereizi, normalean idei nagusi bat dator bakoitzean, bigarren mailako ideiak hautatu, eskema edo mapa kontzeptualak egin. Eta azkenik, gaia berrikusi, berrirakurri, norbaiti azaldu, amari, aitari, lagun bati, anaia arrebari. Honetan trebatzeko YouTubeko bideo azalpenetan helbide batzuk utziko dizkizut. Laugarren puntua da gelan egiten dugun lana. Adi egon zure ikaskidek eta irakasleek ematen dituzten azalpenei. Askotan oso baliagarria dira. Denbora, ahalik eta tekien handiena atera. Ulertzen ez dezuna beti galdetu. Bai ikaskide bati, bai irakasleari, eta irakasleak esaten duenari kasu egin. Zenbat aldiz esaten dugu, importantea da, azterketan sartuko da, adi egon. Eta importanteena, jarrera positiboa eduki, bai irakasleekin, bai zure ikaskideekin. Azkeneko puntua, azterketa egiteko estrategiai dagokie. Azterketa baten aurrean, oso importantea da beti pentsamendu positibo izatea, ondo egingo dut, saiatuko naiz. Arreta ipintzea.
lasai egon eta denbora eman galderak ondo ulertzeari. Ez balin baditugu ulertzen, galdetu. Galderen zaitasun eta konplexutasunaren arabera, erabaki nola erabili mandako denbora. Galderak ondo ulertu ondoren, hobekien dakizkizun horiek erantzun, ondoren besteak. Eta denborarik ematen ez badizu, horiek edin egituzu. Idazten ez zaitez harinegiazi, ez da denbora asko pasatzen utzi ere. Saihestu idazten hastea ideiak antolatu aurretik. Garrantzitsua izan daiteke zirriborro bezala beste paper bat erabiltzea hitzgakoak eta ideiak ordenatzeko. Eta azkenik ez konparatu beste ikaskedekin. Aurreratua doazelako eta amaitu dutelako, ez da lasterketa bat.